Apuntatu nintzen eskola kirolera, kirolak asko guzteta batelako eta kirola proetia behai asko guzteta bat. Nire lagunak bazazen eta esan zuztien oso divertigarria zala eta aurten probatzia gure nauen eta apuntatu ginez. Bueno, gure kasuan nik uste dut gure etxean bai baloretan dela lagun arteko momentu hori oso garrantzitsua dela eta bestetik kirol desberdinak jorratzeko edo ikasteko edo probatzeko aukera hori, ez? Guzteta baten asko futbola, apuntatu nintzen multikirolera eta eskubaloia eta hainbat kirol gehiago ezagutu daut. Ondo pasetan dut eta faten azpozik, pentsetan ondo pasau biotela. Da plan bat lagunen artean itzen gaun eta ni lagunekin guzteta jate gotia. Kirol batzuk izaten die taldekoak diena, beste batzuk bakarkakoak, baina asko taldekoa die bai. Eta ez bakarrik euren arteko hemen ikastetxe honetako ikasliak diela bakarrik, beste ikastetxe batzutako umiekin belkartzen die. Orduen harremantzeko era politxa izan leikela lantaldian eta kirolakin. Jolas batzuk ezagutzen itxun, baina enak izan jolasten. Eta hemen gehiago jolasten. Familia bezala eta guk pentsetan dagoen eran oso importantia da jolas bezala hartzia. Probatzia, ikustia, gero gisa da adinean aurrera joan ala, konpetizio hori bai sartzen dela euren barruan ez, interesagarria bihurtzen dela eurentzako. Baina hori izango litzake gero adinean aurrera joan ala. Nik uste oso ondo neurtuta dauela eta etapa bakoitzeko garapena hain ondo dauzain juta eta uste oso ondo etorri jakiela garapen hortan poliki-poliki joatia, gero nausitxan ero errendimendura bideratuta zenean garrantziak entzotzi irabazte galtze horrei, frustrazioak askoz ere gutxiago iraute hotze, kudeatzen dabela askoz beho beto auron emozio edo frustrazio horrek oso ondo eruten dituztela, erundabien mailaketa horregatik. Gainera, askotan hori edades berdinen aurka edo eurekin batera parte hartzia tokatzen jakie. Eta horren nahi dago izan, kirol munduan, igual urte baten errez irabazten da bilela, eta horren urtean saio berdin edo asteburuko saio hori galdu itzen da bilela. Eta hori kirolian oso garrantzitsua da, batzutan galdu, bestetan irabazi. Ez da igual galtzia edo irabaztia. Ni ondo, ze jolastu lagunekin, ondo pasadot. Eta generuakin, neska mutil, horbe bai, ze batzutan gure dagoen taldia, ez da nahikoa, orduan oin askotan itxen dauen neska-neskakin, mutila-mutilakin, baina batzutan mistu egin bidaue eta posposo egoten die. Esfortzua baino gehiago konpromisua da. Eta gure konpromisua bada, eurena be bada. Transmisio badago orduan. Inbitauko nituzketanak eskola kirolean parte hartzera eta batez be etxetik landu bidan zerbait da. Zuk balioa emoten motzazu eta ikusten bada umeak momentu hortan zerbait positiboa eta baliotsua dela, umeak erreakzionako beti ondo. Animatuko nauke esatik hemen egoten gare jolasten lagunekin eta divertiruteko apur bat. Gainera aldozu harreman gehiago egin eta gonbidatuko nontzan apuntatzera.